Zuk aipatu duzu, esan duzu, batira, behar bada aukerakoa izan beharko lukeela. Hor, sortu zaigun galdera da, aukerakoa balitz, hauteskunde hauetan mai guztiak osatuko lirateke. Eta segaitik, ez? Ez dakit, kalera irten gara. Eta kalean galdetu dugu aizu, zure hitzirako, Usoa, galdetu dugu, obligaziozkoa behar du, ala aukerazkoa. Ara erantzunak. Obligatuta jutia, gaizki. Gaizki, eta gero, suposatzen da, diru bat ematen dizutela, eta ez dakizte, langabezian dagoen jendeari hobeto etorriko litzaioke. Ni uste, jun behar dela. Jun behar da. Edozein gauza derrigortuta inba beharra daukaut, gaizki, oso gaizki. Dirua pagatze dute? Berdin zait. Aukerakoa izan beharko luke, nire ustez, azkenean, zakizu, ze konpromisoak dituzun, eta beraiek ere, ordainduta baldin badago, puntu bat beraien alde, baina hala ere ezin dute jendea behartu. Arrazoi potolorik ez badago, bai. Ez da derrigortuta joan behar, zergatik, derrigortuta, horri inposizioa esaten diote batzuek, derrigortuta joatea gauza batzuk egitera, inposizioa da. Ni jungo nahi zatikan junin behar detela. Baina bestela nire iritzia ez daula. Jun naiz suplente bezala, ez? Badao figura hori, ez? Eta ordaindu zizuten? Ez. Eta zenbat denbora pasa zenun? Ez, ordu batzuek izan txan uste dut. Ez ja espaldi izan txan. Mailan egoteko, nik edadia ja pasadet, urte asko ditut nik. Ni beste gauza garantzitsu bat balin badet, noski esango nuela ez juteko edo ea beste pertsona bat jun liteke nire partez edo... Bai, zure bete beharra da eta kitxu. Eta inoiz deitu dizuten? Ez, niri ez, baina familiakoi, bai, da... Han egon dira, gero beste gauza da, goizeko 8:00 bertan egon behar zara, eta gero heltzen dira ez dakiz zer, eta interventoriak edotan adelakoak, eta ala, joan zaitxez. Eta hor ez dakik kobratzen duzunala, ez? Bai, dieta bat kobratzen da. Dieta bat eta lanordu batzuk. Hori da, gutxi alasko den eta hori guztia, beste kontua da, baina hautazkoa balitz osatuko lirateke maiak. Baina hori bitu antzerako bat, baina badako estatu batzuetan, sistema batzuetan derrigorrezkoa dela botoa ematea, ez? Barkatu, suplenteak ez du kobratzen. Suplenteak ez. Sistema batzuetan derrigorrezkoa da botoa ematea. Eta beharrezkoa den horretan, derrigorrezkoa den horretan, eguneko 15-20 ez da boska ematera joaten, jakinda, multaba jasoko dagoela. Beraz, ze punturaino derrigortasun horrek bihurtzen dautzun behartze horretara, ez? Edo zein kasutan gainera ikusi beharko litzake zerrenda hori, eta bestea igual derrigorrez bete. Zene praktikotasunera jarrita, ez da inoiz probatu, eta hau ja deno dakigu muletila da langabetuei eskaintzea, o gaztei, o dezakizer, deno dakigu ja, hori. Deno balin badakigu. Langabetuak ere izango du askobidea partidua ikusteko. Eskaintzea esan dute, eskaintzea. Ez dut esan, derrigor, zehoria da trabajo esforzo. Bide arriskutsu eruditzen zaite eta gaina klasista. Esan dudana da, azkenian, soldaduzkarekin eta ejerzito profesionalekin gertatu den kontua, hau da, ordezkatu da bolondrezen eta ez bolondrezen behartutakoen soldaduzka hori profesionalen bidez, eta beraz, klase bajuenetakoak dira horre parte hartzen ari direnak. Eta ni erabat antimilitarista naiz, eta ez bat ez beste ez zait gustatzen. Baina gizartearen antolaketa, kontuetara itzulita, nik ikusten dut hau etxe barruko antolaketa balitz bezala. Eta hor, ez dago aukerarik, presidente tokatzen baldin bazaizu urte honetan, ez dago txanda pasaiteko aukerarik. Tokatzen da, egiten duzu, eta pasako da urtea. Txanda pasa egiteko aukera emate du beste badago, ze argudia genezake, Usoa, ea begira ezagun? Esate baterako familian haur txikiak baldin badauzkazu, 8 urtetik bera, eta gaixotasun larriren bat duen norbait baldin badaukazu, beti ere frogatu egin behar izaten da, beste inork ezin duela zaindu. Eta beste kontu bat esate baterako, ospakizunena da. Esate baterako, ospakizunen bat baldin badaukazu, eta hori ez ospatzeak diru kaltea handia eragingo badizu edo atzera ezina baldin bada, esan dezakezu. Alegia, seme edo alabaren jaunartzea daukazula, gaur egun etxe askotan segulago festa sortzen duen kontua. Esate baterako, edo anaiaren ezkontza daukazula, edo dena delakoa. Igande batean, Usoa, bai. Bueno, bai, adibideetan dago, bai. Ja, bai, baude arrazoi batzuk, bromak broma, batira. Jendea zaindu behar izatea, gaixotasuna, 75 urtetik orakoek ez dute zeratzen, beraz.
Bai. Eta ni kontzientziara gospena ere ongi ongi ikusten dut hor, hau da, nik ez du sinisten sistema honetan, edo nik ez du kolaboratu nahi, ustez nire kontra egiten ari den estatu modu honekin, eta ez nago preste nire ekarpena egiteko hor. Nik hori ongi ikusten dut, onartzen dut, baina bestea ere bai, hau da, jendea, sosketaz behartzea. Notizia honek emoten dago ez dakit, azken ze punturaino zenbat jente ez da agertzen igande horretan. Gehiengoak agertu egiten dira. Ez avantzari gabe. Beste gauza bada, gehiengo hori oso gustora agertzen ote den. Ez dut uste be, ez dakit, emoten dago horre hainbet ordu emotiak, ez dakit, kristolango lan bat danik ez. Laguna ditzen dituzu. Laguna ez da ize punturaino, baina... Oierrek esan duena ez parte baten, ez dakit, ados egon naiteke, ze punturaino... Hau, auzolana den, ala ez. Beste baterak utziko dugu, ez da bai dau. Hone bide asko dituelako, ez? Adibidez, epaik tei buruz ere hitz egin genezake, ez? Eta herri epaik maiei buruz hitz egin genezake. Baina, hauteskunde kanpaina honek eman duen zer, Felipe? Barra egiten dit, Felipek. Ez, laguna egiten dituzu... Ja, bai. Amaiketako jan. Amaiketako, Beste konture. Horra gaina. PNV-ko jatorrek ekartzen, tortilla. Tortilla eta ardua, eta boroi azpikoa, eta etxaguten zea baparaina kobratuta. Eta gainera kobratuta. Tira, boto zezina konfondiok orduan, ez? Tortilla gula ero. Badaukagun bazkoago litzatekena. Ez dakit. Ez hautzen du nik, bera uste dute jeltzalea, emakume jeltzalea, eta Partido Popularreko interventore batekin sekulako maitasun historioa bizi izan zuen. Bai, hauteskundeen bai batean. Eta ez dizuete tokia eta herria eta hori guztia esango. Feliperi ere antzeko zerbait pasa izango zitzaion kontatzen ari denagatik. Usor Belaitz, benetan eskerrik asko. Zuei.